Ikusiko zenituzten duela 2 asteko irudiak ertzaintza flotiliako kideei Loiuko aireportuan oldartu zitzaienekoak. Horrez gain, Gasteizen ere, Ejekaleok auzoko hainbat biztanleri erasuzien ertzaintzak, eta Baionan jardun antolakundeko 2 atxiloturen sostenguz antolatutako elgarretaratzeko militanteei oldartu zitzaizkien poliziak. Gertakari horiek guztiek eta beste hainbestek ekarri dute Euskal Herriko mugimendu militantea errepresioaren gorakada salatzera. Loiutik abiaturik, goazen azken asteetako giro politikoa aztertzera. Maiatzaren 23an gertatu zen. Orduan, Global Sumud flotilian parte hartu zuten 6 Euskal Herritar iristekoak ziren Loiuko aireportura. Flotiliako euskalkidei ajera egiteko 10 lagun bildu ziren goizetik Palestinako banderak eskutan. Azkenean, eguerdiko ordubiak ziren flotiliako ekintzaileak iritsi zirenerako. Aireportuko irteerako bortan argazkiak egin zituzten ongietorria egitera joan zirenekin, eta ertzainek bortatik kentzeko galdetu zieten. Tarte batez egon ziren, alere, baina ertzainak bultzaka hasi ziren ajera egitera joandakoei, eta ekintzaile bat haiengana hurbildu zenean, ertzainek lujera bortizki bota zuten, baita besteak ere. Dena nahiko fite gertatu zen gero. Ertzainak oldartu zitzaizkien militanteei. Jo egin zituzten, ahastaka eraman, eskuburdinak jahi eta 4 pertsona atxilotu zituzten. Flotiliako 2 eta ongietorria egitera joandako beste 2, desobedientzia lagia, erresistentzia eta agintaritzaren aurkako atentatua egotzirik. Azkenean, ahatsaldean bertan libratu zituzten. Luka Remido Global Sumud flotiliako kideak adierazi zuen. Ertzainek lehenik zera egin dute, kolpe gehiago eman. Ospakizuna izan behar zuena, kaka zaharra bihurtu dute. Ertzaintza ASG-zen kideak iritsi aitzinetik ere. Palestinako bandera bat konfiskatu zuen eta kontrolak egin zizkien ajera egitera urbildutako kideei. Aireportuko liskajaren irudiak fite zabaldu ziren sareetan, eta kasik segidan EH Bilduk, Ahalduguk eta Lab sindikatuak kontuak galdegin zituzten. Global Sumud taldeak berak ere, gertakaria gaitzetsi zuen. Gizatasunik gabeko jajera izan zela salatu zuen, onartezina eta bingen zupiria segurtasun sailburuari Palestinaren aldeko mugimenduak kriminalizatzeko ahaleginetan aritzea egotzi zioten. Haren dimisioa galdegin zuten eta Eusko Jaurlaritzari eskatu zioten ahemanak eta kontratuak gelditzeko Israelekin. Eusko Jaurlaritzako segurtasun sailak, bestalde, gertakarien berri eman zion Euskal Autonomia Erkidegoko poliziaren kontrol eta gardentasun batzordeari. Eta iritsi zen zupiriaren adierazpena lege biltzajean. Behin ejanik gertatutakoa ezin zela onartu, poliziaren ekintzak justifikatu zituen ondotik eta adierazi ertzaintzaren portaera flotiliako kideek egindako provokazioen erantzuna izan zela. Eta adierazpenak jadanik askile jakojak izanen espalira bezala, segitu zuen hildo beretik eta etarekin lotura egin. Zehazki deklaratu zuen istiluak eragin zituztenak etarekin eta ezker muturreko taldeekin lotuak zirela. Ezinbestez, ertzainen jokabidea zuritzea leporatu diote oposizioko taldeek eta neurriak hartzeko eskatu. EH Bilduk ejaterako operazio horretako ertzainen dimisioa eskatu zuen. Loiuko aireportuan gertatutakoa ez da kasu bakana eta aipagarriak dira azken hilabete hauetan gertatutako errepresio kasuak ala ipar nola Hego Euskal Herrian. Hain zuzen ere, manifestazio bat egin zuten hainbat mugimendu militantek Baionan, maiatzaren 16an errepresio politikoaren kontra. Elkartasuna eta bojoka defendatu zituzten. Besteak beste, aipagarria da adibidez, maiatzaren 13an Gasteizko Ejekaleogen gertatutakoa. Fabrika abandonatu batzuetan bizi diren etxegabeak agertu ziren orduan, auzoko etxe bizitza batean sartu nahian, argudiaturik poliziak berak bidali zituela Ejekaleojera
han etxe batean sartzeko aukera izanen zutelakoan. Eta, horrela, etxegabean presentzia aitzaki harturik, ertzaintza azaldu zen, etxegabeei bizilagunak jadanik zituen etxe batean sartzen laguntzeko asmoz. Ez zuten lortu, baina etxegabeak behitan itzuli ziren, jajera gero eta oldarko jagoan, ertzaintza ondotik zutela beti ere, eta bojokak izan ziren bizilagunen eta etxegabeen artean. Hainbat zauritu izan baziren ere, Ejekale hor bizirik elkarteak salatu du poliziak auzokideak kriminalizatzeko baliatu zuela momentua, baita etxegabeak instrumentalizatzeko ere. Maiatzaren lehenean, Baionan, jardun mugimenduko 3 militante suprefeturari kateatu ziren eta poliziak atxilo eraman zituen. Eguerdian, elkartasun elkarretaratzea egin zuten hainbat militantek, baina orduan polizia oldartu zitzaien, negargasa bota, hainbat pertsona zauritu eta gazte bat larrialdi zerbitzuetara eraman behar izan zuten. Oroitzekoa da baita ere, duela 8 hilabete Gasteizen, Falange Espainolak antolatutako mobilizazioa zela eta protestan ari zirenen kontra ertzainak oldartu zirenekoa. Hainbat zauritu izan ziren, horien artean Aritzi Baja. Ertzaintzak botatako pilotakada batek masaile zuja hautsizion orduan. Oroko jada, beraz, gazte mugimenduek, antelakundeek eta kolektiboek salatzen duten delako errepresioaren gorakada. Interpretazio anitz daude, baina denen artean gailentzen da bojokan segitzeko beharra. Hain zuzen ere, talde batek baino gehiagok ejana du mugimenduen ahultzeko estrategia baten parte izaten dela, halako errepresioaren antolatzea, sustengu ekitaldietara mugatzeko delako taldeen jarduna. Baionako manifestazioan, maiatzean, boro bildu zuten. Gure bojoka hildoak segitu eta kolektiboki indartuko ditugu, hori baita azken finean, erantzuniko berena errepresioaren aurka. Bukatu zaigu atala azkenean, jakin ezazue gertakari guztien behi emana duela behiak, eta beraz informazio gehiago atzematen alduzue webgunean. Gaur-gaurkoz, horretan bego, izan zaitezte ahal bezain ongi.